Lepoan lotzen ari zarena zapi bat baino gehiago da, askoz gehiago. Festa hauek orain dela 8 mende baino gehiago ospatzen dira. Eta zapia, persona mordoak egin duen aleginaren eta lanaren eta eskaini duen maitasunaren simboloa da. Lepoan lotzen ari zarena, konpromiso bat ere bada. Lotzen duzun unean bertan, festa eta historia honen parte zara, eta festa hau zaintzea, zure erantzukizuna da, altxor bat data. Ez da zapi bat solik.